Bazen behin hiru txerri, ze hirukotea, beraiekin zegoen amatxo maitea. Behin proposatu zien lanean hastea, bakoitzak etxe polit bana egitea. Txerritxo txikiena lan hasi baino lehen, oso alferra zela konturatu ziren. Txerri txikia lastoz etxea egin zuen, bukatuta eseri aspertzen hasi zen. Bigarren txerritxoa etxea egiten, etxe hori egurrez eginda zegoen. Bere anaiarekin siesta bota zuen, gero anaia zarra ikustera joan zen. Anaizarrena oso langilea dela, hori denok dakigu delako horrela. Adreiuz egin zuen etxe eta logela, etxe dotorea zen zuelako tela. Otso nazkagarria ze aurpegi duen, agertu zen etxean ta hasi zen jotzen. Txerritxoa jatea bere asmoa zen, gure txerrikumeak saiatu zen jaten. Otsoa etorri zen etxera parrezka, txerritxoa atera ta otsoa zotinka. Txerritxoa negarrez otsoa bultzaka, etxea bota eta badoa korrika. Otsoa heldu zenean bigarren etxera, atea jo zuen ta garrasik astera. Denbora pasata bai, gozetu gainera, bitxerritxo maiteak kolpetik jatera. Atea zabaltzera ez ziren atera, otsoak putz egiten hasi zen batera. Bultzaka bota zuen etxea bera, biak joan ziren anai zaharen etxera. Kaixo berri txerriak etxea botatzea, bai lortuko dudala eta ere sartzea. Saiatu zaitez baina, zaila da lortzea, ez diguzu botako harrizko etxea. Harrizko etxetxoa botako diola, baina ezin du bota harrizko etxola. Saiatzen ari dela, ezin du inola, etxea bota nahi du, baina ez daki nora. Tximinitik sartzea erabaki zuen, baina anaizarrena ari zen prestatzen. Orduan sua piztu, dena erditik kentzen, ipurdia erreta korrika atera zen. Joan zen otso maltzurra basorretatik, hiru
txerriak lasai, otxori barik. Txerriak oso pozik, jolasten zelaitik, gehiago ezen agertu inguruetatik.